Kaixo atzaldeon, gaur irikitzen da erakusketa. Erakusketa hau da aurrak egindako lanakin. Hilean 18 arte egongo da irikita. Eta hemen aurkituko duzu, lan oso desberdinak. Azkeneko urteetan egindakoa dira. 2008 hasi ginen ikastaroak ematen, hemen Zelai Aristi. Eta ikastaro asko egon dira, eta orduan lan asko aurkituko duzu ez hemen. Panik hau. Lantzen dena da umeen kreatibitatea, behaiek imaginazioa handia daukate eta hori erabiltzen dugu buztina, tresna bat bezala garatzeko behaien kreatibitatea. Behaiek lehenengo pauso egiten dugu ariketetan marrazki bat. Orduan erakusketa hauetan ikusten dira marrazki batzuk. Hori izaten da hasiera. Orduan planon dagoena, planon dagoen hori ematen diogu volumena. Modelatzea lana egiten dugu oso forma simplek hartu, edo borobil bat, karratu bat, eta horiekin egiten ditugu animalitxoak edo figurak. Hortik, urrungo pauso izaten da lehortzea. Eta gero bai gure tailarra eramaten digula erretzera. Labe berezi bat behar dugu eta temperatura berezi bat. Eta hor gelditzen da gure eskutan. Umeek ez die eskuten gure tailarrea eta guk erretzen ditugu piezak, berriro ekartzen ditugu tailarrera, hemen Zelai Aristira, eta hemen dekoratu egiten ditugu eta berriro erretzera eramaten ditugu gure labera. Orduan, umek egiten dituzten figura hauetan, bai dagoela keramika potien, bai buztina, bai esmalteak, bai keramika potien eskua. Niretzako umekin lana egitea da, lana egiten dut ere pertsona helduekin ere, bai, helduekin dauzkagu traba gehiegi. Ez dakit gehiago ikusi deulako edo beldur gehiago dauzkagulako. Ume bati esaten diozu zerbait egiteko eta dida batean egin egiten dizu, bere ikuspuntotik. Eta beak ez du pentsatzen ura gaizki daula edo... Eta gu helduekin bai, orduan horrek emate izu, bai, ikusten duzu lan egiteko ez dela dana perfecto egin behar edo...